Baina zer gertatu zaio? Deitu ambulantziari. Bai, orain deituko dut. Nire bihotza ho. Ondo zaude? Bat bi, zein da zure larrialdia? Kaixo, ambulantzia bat behar dugu. Kaixo, lasai egon, nola dago, zer gertatu da? Nire lagunekin nago eta pertsona bat aurkitu dugu botata, lurrean. Eta kontziente dago? Rosa bat, bera kontziente dago? Bai, kontziente dago. Zauriak ditu? Begiratu dugu, baina ez ditugu zauririk ikuste. Zenbat urte ditu gutxi gora bera? Haitzen zara. Dixon naiz. Eta bihotza. Zenbat urte dituzu? 16 urte. Bale, lasai egon, norbait bidaliko dugu. Zehaztu aldi da zuen on zaudeten. Gaude, Puerta Grande ondoan. Puerta Grande ondoan gaude. Mesedes, lehen bailen etorri. Bai, oraintxe bertan emango dut abisua eta berela iritsiko da ambulantzia bat. Beratu zaitezte berarekin, mesedes. Bale, eskerrik asko. Lehen bailen etorriko dira. Lasai egon. Zenbat demora pasatu den? 20 minutu pasa dira. Noiz etorriko da? Ez dakit, esan didate orain. Berriro deituko duzu? Bai, orain saiatuko dut. Ez dute telefono hartzen, orain zer egingo dut. Ez dakit, saiatuko gara laguntzen. Bai. Kutsa hula dauka, zerbait egin behar dugu. Ba, RCP bat egingo diot. Bai. Entzun, hor dago ambulantzia, ja etorri da.